on danoi. Gaur, bosgarren eguna eta igandea. Bueno, gaur hemen Billamaninetik atea eta refugio edo Meizingo aterpetxea iritsiko gara. Gaur 50 y pico kilometro inguru. Igandea da eta gaur pixkat lasaxo. Ea paraja hauetaz gozatzen den. Eta bueno, gure gaurko aldarrikapena kirola egin nahi dut. Zezagu epa, nik kirola buruz. Azkenin jende honentzako eta denontzako kirola osasungarria izateaz gain, bizi kalidade hobe bat emateko balioko du. Eta jende honentzako kirola aukera izan dadin, bai dantzan, saskibaloian, bai kirol fisikoa edo bai kirol mentala edo zer kirol behauetaz baliagarri izan daitezen. Denok kirol bat egiteko elkarrekin eta kirolaz gozatu dezagun. Hau pasuek eta deno gara urdi!